baldezek esan duen ari hortan dikuzki ez eta asko zobeto den definigo nikoen. Da azkenin egunero ikuste ditugun gai sozialak edo egunero bizitugun gauzak, baina betire kontrapuntu bat ipinin aien eta geure kapaziain arabera askotan onartutzat ematein arazuko, inkluso arazotzat ikuste ez din gauzai buelta bat eman eta jendei pentsabarazi, reflexiona barazteko. Eta hori gai diferentetan, egunero gai sozial desberdinetan lantze dugu eta egunero ikusteko kapazitatean horren barron ikuste dugun arazunan. Eta letrai buruz hori, eta un poco más diskui buruz, hori musikalki hardcore melodiko, eta letrai buruz, pixket agresida horrekin eta mezu zuzenakin, inkluso kantu motxakin, estilo honen barron tipikoa bezala, kantu motxakin da bitz eta askotan beste asko baino gehiago aliatzen mezukin. Eta, gero komentau eta diskuz gain bideoklipe komentatziatik bideo bat grabau gendula, eta bideo buruz